zuekin, Goiatz Oiartzabal eta Arkaitz Kano. Zer entzun dugu, Arkaitz? Nola? Musika. Musika, hau da Chopin, ez? Bai, ez da. Bai. Eta zergatik ekarri dugu gaur Chopin hona? Pues Chopin jaio zalako 1810 Anton Abadia jaio zan urte berean. Ojo, Anton Abadia. Para Elisa ere urte horretan konposatu zen, baina ez gara ausartu hori jartzera. Gehiagitxo. Audientzia gazte batentzat, pentsatu. Bai, hemen gaude gaur, arratsaldean Gipuzkoako Foru Aldundian, orain dela 25 edizio hasi ziren Anton Abadia saria ematen, Anton Abadia AA, eta guk beste aldagai bat ere txertatuko diogu gaurkoan. Zer iruditzen zaizu? Oso, no? Adimen artifiziala. Eta dugu lehenengo ariketa bat. Galdera, ausartu naiz, gure osagai honekin AA bate baino gehiagok pentsatuko zenuten gaur adimen artifiziala hitz egitera gentozela, hain bogan dagoen garai hauetan, baina guk Anton Abadia hitz egin nahi dugu, eta aldi berean adimen artifizialarekin pixka bat jolastu. Eta jolasa hasteko, indiot galdera bat. Zeni Arkaitz Kanorekin nago hemen, gaur, eta ez dakit oso ondo nor zeran, edo nola aurkeztuko zenuken zure burua, orduan. Adimen artifizialari berari, ChatGPTri. Adimen artifizial asko daude, baina nik ChatGPTri galdetu diot, nor da Arkaitz Kano. Eta dauzkat, erantzun desberdinak. Mango izut aukera bat, dio Lasarte Horiakoa zehala, 1975 jaioa, Euskal idazle garaikide nabarmena, zuzenbidean lizentziatua, baina inoiz hortan aritu gabea, eta, zure ibilbide profesionalean literatura eta sormen lanera jodezula. Polifazetikoa, genero anitzetan, eta abar. Zure liburu batzuk erosteko aukera ere ematen dit, Twist, La voz del fakir, eta gaur egungo euskal literatura sistema, ametsa lokatuak eta bar. Bigarren aukera batek dio, idazlea zehala, euskal gizartearen gatazkak, identitatea eta memoria historikoa lantzen dituzula nagusiki, kazetaria, batez ere euskarazko egunkari eta aldizkarietan, literatura kritikare egiten dezula, eta gero ematen dizkitola zure beste liburu batzuk aukeran, desberdinak guztiz. Gordelekuak, novelan, utzi dazu likidoak, ipuinxorta bat, eta 11 pausu saiakeratan. Zer iruditzen? Bai, 11 pauso bereziki nire liburuen artean gehien gustatzen zaidanetako bat dela esango nuke. Hor ikusten da, adimen artifiziala momentuz badaukala identitate arazo bat, ez? Oso likidoa edo oso gero Nilo ibaiari buruz hitz egingo dugu, eta hau ere uste dut nahiko meandro xelebreak eta okerrak dauzkan teknika dela. Nik ere egin dut ariketa hori, zurekin, eta eman dit esango didazuia ongi dagoen, Goiatz Oiartzabal Lakarra, 83an jaio zen eta ingenieritza ikasketak egin zituen. Gaur egun Badala bizkuntza berrikuntza laborategiko zuzendari nagusia da. Badalabek hainbat urteko ibilbidea du eta 2021an partzuergo izaera hartu zuen. Bai? Asmatzen du. Elkarrekin pentsatzetik, elkarrekin gobernatzera igaroz. Eta gero hemen ikusten da ergatiboak salatzen du behar bada persona humano batek idatzi duela. Goiatz Oiartzabal Lakarra hainbat ekimenetan parte hartu izan da. Hala nola euskaldunentzako jabetze eskolako saioetan, non gonbidatu gisa izpide izan diren euskararen etorkizuna eta gizartean duen rola. Hori dena jartzen da? Bai, eta etorkizuneku sormen beka eta adimen artifiziala auzitan beka deialdiak ere antolatzen dituela. Nik egin nuen ariketa berbera eta Goiatzela bandibar emate zidan. Fantastiko, baina kaso horretan asmatu du. Eta igual ja sartuko gera pixka bat, ez? Eta nortzen Anton Abadia? Bueno, Anton Abadia batez ere esploratzaile bat zela esango nuke, ez?
poliglota, humanista, Dublinen jaiotako euskaldun, Parisetik pasatako, frantsesek bere aganatutako, euskaldunek aztutako, eta beste hainbat kontu, ez? 19. mendean obsesio bat zeukana, zena Niloaren iturburua topatzea, eta 10 urte pasa eman zituena haren bila, ez? Niloaren iturburuaren bila. Niretzat, gaur egun 21. mendeak ematen du oso interesgarria, baina pixkat 19. mendeari buruz azten zarenan ikertzen, konturatzen zara, behar bada, bien artean aukeratu behar banu, nik aukeratuko nukela igual 19. Ematen zituen aukerengatik. Garatu hori? Alde batetik, Anton Abadiren filosofiari jarraiki, berak bidaiatzeko halako aholku batzuk ematen zituen, zirenak gaur egun bidaiatzen dugun moduaren guztiz kontrakoak direnak, ez? Berak esaten zuen bat, ez hartu inoiz interprete bat, zoazen lekuko hizkuntza ikasi beti, denbora gehiago beharko duzu, baina divertigarriagoa izango da. Gaur egun dena egiten dugu, ez? Aurrekoan pelukeriara joan eta sartu zen amerikano bat, eta ja mobilarekin esaten zion, ze korte nahi zuen, eta hori zen justu Abadiak egingo ez lukeena. Bigarrena zen Europako ohiturak eta janariak ahaztu, eta jantziak, ez? Abadia beti janzten zen, Egipton, Abisinian janzten ziren bezala, eta bestea zen armarik gabe bidaiatu. Eta gaur egun jende guztia bidaiatzen du armatuta, ez? Ikusi besterik ez dago nola dagoen mundua. Eta bera bidaiatzen zuen bakarrik bastoi batekin lehoiak usatzeko. Karabina bat zeukan eizarako, baina eizarako erabiltzen zuen karabina hori behin lehertu zitzaion aurpegian, eta ja karabina bera ere erabiltzeari utzi zion, ez? Orduan zen, presaren kontrako dekalogo bat zeukan bidaiatzeko orduan, eta ezagutu egon denbora asko pasa jendearekin, ez? Afrikan harritzen ziren, zega bera anaiarekin bidaiatzen zuen, Arnorekin, eta Arno zen pixkat izan dezagun eiztariago edo negozianteago, baina berak beti preziatzen zuena zen, eta saiatzen zen ulertarazten bertako biztanlei, tribu eta erregeekin eta aritzen zenan, saiatzen zen ulertarazten beraiek ez zatoztela ara negozioak egitera, baizik eta ezagutza bat zeratzera, ezagutza baten bila, eta bertako aireak arnastera eta barza. Eta hori zaila egiten zitzaien, zeia orduan oso ohituak zeuden ja Afrikan, negozioak edo ustirapenak edo horrelako kontuak, kontu edo arrazoi horiekin etortzen zirelako ja kolonizatzaileak, ez? Ez da aztu behar, 1900 urtean, Abadia hil eta handik 3 urtera, Afrikako lurraldearen 80% Europako 7 herrialderen esku zegoela. Eta Abadia zen beste gauza askoren artean abolizionista. Hau da, esklabuak oparitzen zizkioten, bera bazeukan, berak Euskal Herriera ekarri zituen haietako hainbat, batez ere bat, Abdullah, eta beraiekin bizi ziren, ez esklabu bezala, baina berez oparia ala jasotzen zituen. Eta garai hartan hori ere ohikoa zen. Eta esklabutzaren kontrako aldizkarietan eta badago, topatu izan da, duela gutxi Patri Urkizuk uste dut topatu zuela, holako erretratu bat Abadiarena. Eta bazen humanista bat, ez? Nik esango nuke oroz gain Abadia humanista bat zela. Eta alde horretatik, bere multimilionarioa zen baita ere. Izan behar da. Hau da, Elon Muskek baino diru gehiago zeukan. Etxon. Venga, alderatu jazu orain. Elon Musk eta Abadia, nik egin detarik eta hori. A ber. Botako dizut? Interesatzen zait hori. Ze aurrekoan hau prestatzen ari ginela ere Elon Musk ekarri zenun, eta, daramagu denbora mordo bat haren inguruan asko entzuten, eta ariketa egin dut. Eta nire galdera zehatza zen, hementxe dago, eske galdera asko bota dizkiot. Elon Musk eta Antoine Abadiak zein antzekotasun dute, eta ematen dizkit 4. Bat, esplorazio eta berrikuntza esplorazioa hitz egiten dit,
esploratzaile eta zientzilari izan zen Antoine Abadia, eta Elon Musk berriz, enpresari eta teknologia esploratzailea. Bere garaiko Antoine geografikoki edo, ez? Tokian toki esploratzen zuena honek teknologiaren eta espazioaren muga berriak probatzen ditu. Bigarrena da arrisku eta erronka handiak hartzea. Biak izan ziren beren ekintzetan ausartak eta arrisku handiak onartzen zituzten. Klaro, biak ziren aberatsak, hori ez digu kontatzen honek, baina tira. Bigarrena ikuspuntu globalean pentsatzen zuten, biek izan dira mundua zabaltzeko eta hobeto ulertzeko ahaleginetan murgilduta, bakoitza bere eragin esparrutik. Eta laugarrena, hone pixka grazia egiten dite, baina aniztasun kulturalarekiko interesa eta eragina. Antoanen kasuan ez dita inbeste graziarik egiten, Elon Muskekoan akaso gehiago. Bosgarrena falta da. A ber, zein da? Droga kontsumitzaile, jaioak eta arituak, opiazeoak garai hartan, Abadiaren garaian, eguneroko kontua ziren, experimentatzen zen, eta ketamina eta bar hartzen dituela esaten dute Elon Musk, ez? Orduan, bueno, hor badago beste abentura leio bat. Bai. Eta zer imaginatuko zuten? Madre mia. Bai, a ber, Niloren zeari heldu nahi diot, horre Niloren aurkikuntza, edo Nilo bilatzen 11 urte pasa zituen, kartografiatu zuen Etiopia, eta horretortze zaizkit bi elementu nagusi, hau ez diot ChatGPT-ri galdetu, baina zuri nahi dizut galdetu, esate zenun frakasatu zuela gaur ere atera dezu hori, alde batetik frakasatu zuela, eta gero bigarren galdera etortzen zaidana, zer dagoen mapa baten atzean. Lehenko gunean galdera hori ez dakit nork bota zidan, eta oraindik nabil horrekin, zer dago mapa baten atzean? Bueno, oso polita da mapen historia, ez? Hor, ia 18. mendera arte, bueno, mapa representazio bada, beraz fikzio bat da. Hori hasteko. Zergatik munduko mapan jartzen zaizkio kolore batzuk, forma batzuk, distantzia batzuk, ez? Bueno, deno dakigu, mapari buelta eman, zergatik begiratzen da, zergatik dago iparraldea goian, edo ez, edo... Beti dago arau edo representazio fikziozko uste batzuei jarraiki egindako marrazkiak dira, baina 18. mendera arte mapak ziren zuzenean artea disiplina bat. Esan nahi dut, etzekitenean zer marraztu kartografoek bazeukaten horrelako horror bakui moduko bat, eta marrazten zituzten izaki mitologikoak, edo bertatik iristen ziren azken zurrumurruen araberako gauzak, orduan bazegoen sormenerako oso esparru zabal bat mapagintzan, ez? Eta horregatik bapatean ibai batek hartzen zuen jirafa baten zangoen itxura, edo jartzen zitzaizkien oso izen misteriotsuak, ez? Nilotik aratago ezer zegoen etzakitenean, hori ja aspalditik, eta Ptolomeok, eta ja jartzen deitzen zioten ilargiko mendikateak, ez? Edo ilargiko muinoak, eta terra inkognita, eta orduan hor urteetan eta urteetan elikatzen zen historia mitologiko bat mapak ere parte zirena, ez? Mapak ziren artelanak. Eta gaur egun ere badira, naiz eta batzuetan pentsatzen dugun objetibidade eta zientifismo maila handi badutela, bueno, bai eta ez? Niloren bilaketa horretan, nola denbora asko zeukan, Abadiak kartografiatu zuen Etiopiaren zati handi bat, ez? 10 mapa handi egin zituen, eta 250.000 kilometro karratu kartografiatu zituen, hau da, Espainiako penintsularen erdia. Orduan, eta hori egin zuen berak, bere lankideekin, lagunekin, eta batez ere bere obsesioarekin. Zebazen pertsona bat, obsesio batek gidatua. Ez? Da hori oso erakargarria egiten zaidan zerbait da. Lehen aipatu dugu, dirua zeukan. Ingelesek ez bezala, zeinak ibiltzen ziren, espedizionario ingeles asko ibiltzen ziren gobernuan diru hori lortu nahian eta bar, baina Abadiak berak etxetik zeukan dirua. Orduan, nahi bazituen 1800 gizon Nilon barrena ibiltzeko, antxe zeuzkan. Bere aginduetara, eta horrek ematen ziren ingelesei inbidia handia. Eta hor bazegoen, garai hartan zegoen borroka oso handia ingelesen eta frantsesen artean, batez ere Niloaren bilaketa hortan, azkenean zela bolako gerra bat zen, baitaren nor topatuko du, ez?
eta oso harreman, makurra zuten haien artean. Eta hor baziren mapagileak, baziren gerra gizonak, baziren, eta abadiari ere momentu batean prezioa jarri zioten. Adengo gobernadore ingelesak jarri zion wanted, busca captura, ez? Prezioa jarri zion. Eta hori zetorren, giro makur eta bilaketa horretatik, ez? Gero gara gauza bat oso polita, nola, Etiopian mesfidatzen zuten, eta ez zioten utzi nahi mendietara igotzean, ez? Eta esaten, ez dizu gutziko igotzen mendira. Zuk nahi duzuna da gure lurra ezagutu, gure sekretuak ezagutu, neurri batean egia zen. Eta orduan, konbentzitzen zituen esanez, hankautsik igoko zituela mendiak. Hankautsik igotzen bazara, orduan bai. Eta orduan bera, hankautsik igotzen zen. Mendi, 4.500 metroko mendietara. Eta, esanten dut zenuenean lehen egia da, gaizki atera zitzaizkiola gauzak, eta hori oso erakargarria da zentzu batean, gaizki atera zitzaizkioan, batez ere bi zentzutan, eta bada bere kartografia humanista, 1885ean, bera hil baino 2 urte lehenago, italiarrek erabili zutela Abisinia konkistatzen saiatzeko, eta horrek sarraskiak eragin zituen. Horrek ikusten da nola lan humanista batek azkenean izan dezaken zuk desio ez duzun emaitza bat. Eta bestea zen, eta bere frakaso nagusia, Niloaren iturburua topatu uste izan eta ekibokatu egin zela. Eta hori bai izan zela zerbait, ez zuena inoiz gainditu, ez. Bera izar mediatiko bat izan zen, hitzaldiak ematen zituen Roman, Parisen leku guztietan, esanez, topatu dut Niloaren iturburua, Gregorio Amaseigarren aita santuarekin karteatzen zen, Napoleon 3. laguna zen, baina momentu batean esan zuten, Anton, ekibokatu haiz, ez duk hor beheraxeago duk, bastante beherago duk. Eta orduan hor labur bilduz novela bat izango balitzau, esango nuke hor etorri zela Hendaiara, egin zuela gaztelu bat eta izarrai begira hiltzela. Baina, hori asko labur biltzea litzateke. Helduko diogu gazteluari? Zer horra dauzka misterio ugari, gazteluark, ez? Neri, nago etengabeko gatazkan ez, nire elkarrizketan zuk aurrekoan kontatutakoekin eta hemen topatu ditudanekin. Hemen botako ditut. Ze dio arkitektura, berak, abadiak berak agindu zuen honen eraikuntza, jauregi horrek simbolismo, kode eta esanai metafisikoen sare bat biltzen du. Arkitektura emblematikoa eta simbolismo sakona, urbi etorbi, ezinekin ez egina, momento mori. Gero bigarrena, gela sekretuak eta orientazioa astronomikoa, eta zertarako erabiltzen zuen hori, astronomia behatoki, eta hori, etzala kasualidadea, haren kokapena eta egiturak eguzkiaren eta izarren posizioekin hori ere nolabait kartografiatu zuen, edo arkitektoi garbi utzi zien, zantzu zodiako zantzuak barne biltzen zituela. Eta gero bada hemen ekuazio bat, ni ingenierien naizela esan dugu, eta ekuazioek atentzioa ditzen didat, eta dio, gaztelua berdin, zientzia, gehi fedea, gehi hizkuntza, gehi esoterismoa, gehi abertzaletasun simbolikoa. Wow, bai. Hor laburbiltzen du, abadia gaztelua. Bueno, bai. Espasakalpe funtzioa ondo egiten du ChatGPTek, hori esan liteke baietz, ez? Bueno, ja iritsi da entziklopedistak duela 200 urte iritsi ziren lekura. Bueno, ongi ari da. Ongi. Bai, gazteluak daukana da, egia da gaztelua egon zarete, zuetako gehienok, pues, fantasia bat da, ez? Egia esan, gaztelua bera bada, escape roomak egiten dira, eta bada oso leku deigarria, ez? Misterioz betea, esaldiz betea, berak 14 hizkuntza hitz egiten zituen, orduan daude hizkuntza ezberdinetan, grafitiak, eskutuan, badagoelako mai bat, ez? Aulki zinguratua, eta aulki bakoitzak 10 eraz badu horrelako letra bat, eta letra guztiak biribilean irakurriz gero, irakurtzen den esaldia da, ez gaitzala gure artean inork traiziona. Badala, zuk zure etxeko salan jartzeko, edo alderdi politiko bateko sedean jartzeko moduko aulki sorta bat iruditzen zait, oso erdi masoniko, erdi... Nik hori nire etxerako nahi dute. Segi. Ba, eta gero,
niri bisitatu nuenean, atentzioa ditu zidan, gero esan zidaten garai hartan oso normala zela, baina ni oraindik ikerketa txiki bat egiten jarraitzen dut horrekin, bere Andrearen eta bere gelaren artean zegoen distantzia zen gazteluan litekenik eta handiena. Hau da, ez da ez zutenik elkarrekin lorik egiten, hori bai zela arrunta garaian, baizik eta ez zegoela fizikoki, zientifikoki urrunago egoterik elkarren gandik. Ez? Orduan bitxia da bere emaztearen, zeukan balkoitxo bat bere emazteak, eta ematen zuen kapera txiki bat, orduan meza ikusi zezaken goizean goiz, pijama kendu gabe, ja, meza atenditu, gaztelu barruan. Eta aldiz, Anton zegoen bere astronomia observatorio txikiaren ondoan, ez? Ja, leiotik, oetik jaiki orduko ez teleskopioa zeukan. Ez da orduan, horrek, ez dakit, Freudek zer esango luken, baina ez da Freud izan beharrik, hainbat ondoriotara iristeko. Gero oso polita da ze estampatu zeukan baita ere bere gelan, abadiak, hola, estampatu gorri bat, txori tropikales betea, nun ezinezkoa baiten lorik egitea, nire aburuz. Eta hor lo egiten zuen gaztelu haundi eta hoe txiki batean. Iaia monja baten konbentuko klausurako hoe espartano batean. Hor dena dago, etxe guztia dago misterioz josita. Abdullah bere mutiko horren eskultura bat dago, baita ere eskailburuan, hor badago beste spin-off bat. Telesail bat egingo da noizbait, baina behar ditugu 30 milioi euro hasteko. Eta gazteluaz gain, Euskaldun ongan arrasto gehiago ere utzi digu abadiak, ezta? Hizkuntzari lotuta, abertzaletasuna. Bai, behar bada hori dago gehien ezagutzen duguna, ez? Xaorekin batera gramatika bat idatzi zuen, eta baita ere lore jokoak, ez? Nei grazia handia egiten zian, eskolan ikasten genitunean lore jokoak, eta ja pasatzen zinen urrengo leziora, ez? Lore jokoak entzun, eta zer irudikatzen duzuzuk. Lore jokoak, jardineria, ez? Edo inork ez zigun azaltzen zer den lore joko bat. Eta gero ikuste dituzu kartelak, eta iaia kartelak ziren zezenketetako edo sonorama festivaleko kartelak bezala, ez? Hor letra handiak eta txikiak, orduan bat zeuden izarrak zirenak, edo zirenak ekitaldi garrantzitsuak, eta beste batzuk ezain garrantzitsuak, eta horiek letra txikitan emanak ziren. Eta kartel horietako bat ikusi nuen aurrekoan, gakintza, bai bertsolaritza, eta irakurraldiak, eta holakoak, baina baita ere bazegoen zezenzuzkoa. Eta baita ere bazegoen letra larriz handiena zen ekitaldia, lore joko horietan, zen dantzaldia argindar elektrikoarekin. Eta nik hori irakurri nuenean, burua lehertu zitzaidan. Ze hasi nintzen pentsatzen, zertz nola, ez? Hori zen eguneko atrakzioa. Dantza egin ahal izatea, argi artifizialarekin, gaztelu baten barruan. Eta orain behar bada, pixkanaka zuek ere bat zatozten irekin, eta irudiko zaizue interesgarriagoa dela, 19. mendea, apika, 21. mendea baino. Ez? Ez dakit. Nik irudikatzen ditut lore jokoak gure gaur egungo herriko jaiak izango balira, bezala horti datoz, de hecho, ez. Ez dakit nik jaietan itzuliko nintzaken 19. mendera, Agian bai, Bueno, gero hizkuntzalaritzara eta itzuliz, badakizue, zazpiak bat, ere esaten da, xaorekin batera berak asmatu zuela, eta badira oso esaldi politak sarrerako, gaztelu sarrerako horretan ere badago, ez ikusi, ez ikasi. Dena azkenean delirium tremensek abestu zuena gero, ez? Ikusi eta ikasi, baina horren ifrentzua, nola baitez. Hau da, ez dugula ezer asmatu, ez 20. ez 21. mendean. 19. Ados, eta baizu baini gabiltza egunerokoan euskara hizkuntzarekin jolasean, horretzeko jolasean gabiltza egunero, nola baitera bilera sustatzen, edo historio berriak sortzen. Zer uste duzu esango ligukela Anton Abadiak gaur egun, edo zer proposatuko luke gaur egun, baina Anton ekarriko dugu ona 2025-era. Eta zer uste duzu, berak zer proposatuko liguke, egunerokoan euskeran bizi berritzan lanean gabiltzan hoi. Hori ChatGPT jakingo dugu baina. ChatGPTek ez usateaz esaten digun? Bai, mesedez. Emango izut. Zegero indet ariketa bi zeatan, galdetu diot. Zer proposatuko liguke Anton Abadiak, eta gero galdetu diot, eta zuk ChatGPT zer proposatuko zen iguke.
Lehenak Anton Abadiaren ahotan jartzen du euskararen prestigioa handitzea goi mailako arloetan, ikerketan, zientzian, horrek logika badu ez, bere begirada horretatik. Euskararen batasun pragmatikoa, dialektoak errespetatuz, horretaz ere hitz egite zuen, ez? Euskalki ez, baina euskara batuaren garrantziaz. Euskararen erabilera sozialaren zorroztasuna, ez dadila euskarazko jakintzarik ez egon, hizkuntza bizia ez da soilik etxekoa. Eta laugarrena, ekintza eta eredugarritasuna herritik eta eliteetatik aldi berean. Bosgarrena, inbertsioak saria eta mezena, horretaz ez duzu hitz egin oraindik. Inbertsioak hori interesatzen zait, mezenazgoa. Bai. Abadia mezenaz garrantzitsua izan zen, hori ere, dirua ematen zien idazleei. Gaur egun, ez dago, galdetu ChatGPTria, ea nork ematen mezenazik baden. Nola galdetuko diot? Ia zein den 21. mendeko euskal mezenaz gorena. Ja, Petronor esango du, ez dakit esango duen. Segitz egiten, berak pentsatzen ari da. Ez, egia da, lehen esan dugu, honek Abadiak diru arazorik ez zeukan, baina bazeukan bere obsesio ez aparte, bazeukala lerro oso jakin bat zer sustatu behar zen, ez? Eta nola, eta kultur politika bat, bera bakarrik, tipo hau ministerio andante bat zen. Bazeuzkan bere experimento zientifiko, astronomiko, geologiko, geodesiko guztiez aparte, eta abenturarako bere gaitasunaz aparte, eta atleta bat izateaz aparte. Benetan atletikeko jokalari hipster bat ematen zuen, ikusten baituzue bere irudiak. Horretaz guztiaz aparte, bazeukan bizio hizkuntzarekiko lotutako, bizio bat, nik uste zer ikusia daukana baita ere, bere ibilbide guztiarekin, bere sustraiekin, baina baita ere bere irlandar ukituarekin, inglesekiko ezin ikusiarekin, eta Frantzian jaso zuen hasierako maitasun eta geroko mespretsuarekin, ez? Esan izan da, badela biografia menguante bat da berea, ez? Alegia, enziklopedietan aurrenak zeuzkan 4 lerro, gero 3, gero 2, gero 1, eta gero desagertzen da. Batez ere, Britanika eta entziklopedia horietan, urrituz doa bere garrantzia edo bere aportazioa. Hori ere, egiten zait oso erakargarri niri, ez? Ez dut esango galtzaile, baina bai, ekibokatu setati baten soslaia zeukan enean. Ekibokatu setati bat, baina, bai, Jorge Oteiza Fundazioa, etengabe da, hori bakarrik ematen. Jorge Oteiza Fundazioa. Jorge Oteiza, eskultore eta pentsalari ospetsuak, bere eriotzaren aurretik, bere artelanak ondara, fundazionek, Oteizaren lanaren kontserbazioa eta... Euskal eskez dit zer esaten, bere ekarpenak mezenazgoaren adibide gisa funtseskoak izan dira euskal kulturaren garapenean. Bere ikerketa proiektuak, hezkuntza programak... Nik uste dut, euskara sustatzeko inbeharko litzatekena da, espaldi proposatu nuen, baina inork ez zidan kasurik egin, da, aprobetsatzen dut nire ekibokatu setati bat nahi zenean errepikatzeko, da eunitz ikasi ditzagun denok. Da, Euskal Herrian ezin bizi izatea eunitz ez badakizkizu. Hori bezain simplea da. Gero, erabaki dezakegu ze eunitz diren. Eta ingo ditzakegu kongresuak, beken hasi eta Iruñan eta leku ezberdinetan kongresuak konsensuatzeko. Eta hor, kriston eztabaidak izango ditugu, ze hitz diren eunitz horiek, ez? Eunitz horiek zeinarik gabe ezin dugun euskalduntasun pasaportea eman. Obligazio bat. Beti ari gara hitz egiten eskubidei buruz. Sentitzen dut. Obligazioak ere badaude. Eta bat da, euskal nazioan bizi izateko eunitz jakin behar direla. Honena da, gehienok ja badakizkigula. Inkluso ez dakizkiela uste duen jendeak ere badakizki. Bakarrik pixka bat arramazka egin behar du bere kontzientzia. Eta hola, oso ez neurri demokratikoa eta parte hartzailea, ez vertikala. Hori ere esate zitzaion Abadiari, ez? Eskatu dio eta azkeneko 2 ariketatxo.
bat eskatu diot, uztartzeko zure lana eta abadiaren pentsamendua edo zuek bion arteko lana, gurutzatzeko eta ekartzeko gaur egungo gure mundu honetara. Ia zeintzu diran ala elementu nagusiak. Eta botatzen dizkit, bost botatzen dizkit, alde batetik. Eta uste pixka bat danak heltzen ditula, hitz egin dugun guztia heltzen duela. Alde batetik badago, mapak egitea, baina beste zerbait kartografiatzeko. Bigarrena da, euskal kultura globaletik esploratzea. Hirugarrena da, hizkuntza gutxituen zientzialaria, abadi hizkuntzalaria zen, gaur egun hizkuntza gutxituen aktivista eta teknologiaren laguntzailea izango litzateke. Gero konpromiso etikoa, garaiko esploratzaile askok kolonialismoa justifikatu egite zuten, hortik tiratzen du. Eta gero niri gehien gustatzen zaidana, jauregi baten ordez komunitate laborategi bat. Hori arkaitzek nola osatuko luke? Oki dago, goratzen ari nintzen gauza bat, oso abadiak esan zuen gauza politenetako bat izan zela, esaten ziotenean Afrikara zijoala eta galdetzen zioten zibilizatzera joango zara noski, eta berak esaten zuen, ez, zibilizazioa haiek dira. Hor uste dut, bai isten dela zerbait edo oso kontundentea pertsonaiaren baitan, baina benetan ni abadiarekin lotzen nauena da liburu bat, eta gainera liburu bat urrengo astean berargitaratuko dena, eta da liburu honen berargitaralpena, ez? Eta da Inigo Sagarzazuren abadiaren biografia bat. Hitz egin dut abadia bazela obseso bat, Inigo Sagarzazu izan zen beste bat, urteak pasa zituen abadiarekin liluratuta, eta egin zuen liburu zoragarri bat, denoi gomendatzen dizu dena, eta izango dena uda honetako bestsellerra, inolako zalantzarik gabe, 3 hizkuntzatan gutxienez, aterako baita frantsesez eta gaztelaniaz eta euskaraz. Hemen badago, nik nire haragitan nozitzen dudan zerbait, da ikustea, konturatu nahi zela, abadia badela personaje bat oso magnetikoa, ez? Zurrupatzen zaitu, erakartzen zaitu, bere indar obsesibo hori, bere harrapatu ezintasuna, atzeman ezina da pertsonaia, ditu meandro gehiegi, alde horretan Niloa izatez bera da. Abadia da Niloa, bera Niloaren iturriaren bila zebilen, eta ezen konturatzen bera zela. Eta azkenean topatu zuena zen ibai bat, zena hizkuntza, eta hor murgildu zen. Hori da nire tesia. Baina egia da galtzeko moduko pertsonaia dela, eta badela pertsonaia bat oso erakargarria, ez? Eta detalle oso politak zituen, ekintzaile bezala, ameslari bezala baita ere, ez? Momentu batean, zegoenean ja bera oso desengainatua Nilorekin, da ja zaharra zen, eta urte asko bizi izan zen, esperimentu lurtarrak egiten zituen, eta lurraren vertikala, eta horrelako gauzak, eta gazteluan bere esperimentu guztiak ezeztatzen ziren, ari zirelako une horretan ferrokarrila egiten Hendaiara. Eta horrean, SNSF-era bidaltzen zituen gutunak, esanez, mesedez, geratu ezazue obra, zen nire esperimentuak izorratzen dizkidazue. Eta berak eskatzen zuena zen, mesedez, trena etzedila etorri Hendaiara. Berak lanean ari zelako. Eta hor hainbeste identifikatzen da bat, ez? Ensimismamentu horrekin, nolabait fundamentuzko zerbait egiteko behar duzu, hori ez, behar duzu estatuko ferrokarrilak eten ditzan obrak. Hori behar duzu. Pake hori behar du sortzaile batek. Eta oso zaila da, 21. mendean, pake hori lortzea, 19. mendean, ez bezala. Nik uste hau punto final bat izan daitekela, Puntu etenak. Bai. Oraindik ez dakiten Niloaren iturburua, oraindik ari dira eztabaidatzen. Batzuk esaten zuten Victoria lakoa zela, baina
igual ez, igual Ruandara. Ez da bukatzen. Gauza honak ez dira bukatzen. Kulturekitaldiak bai. Bakizu zer Arkaitz, gu gaur genuen enkargu bat eta nola kontatuko digu gazteei abadia. Eta gazteak aipature ez dituguin, baina ChatGPT-ko hori bazekien. Eta etengabe ari izan egiten nion galdera bakoitzean, nahi alduzu ChatGPT, nahi alduzu gazteei zuzentzeko eta eskutitzantzeko bat, manifesto bat egin dit. Botako ditut nik 4 lerro eta zu jarraituko diozu. Zaila izango da. Bai. Bai. Gogo biziz zuen gana natorkiz. Ez iragana laudatzeko, baizik eta zuen oraina eta biharkoa hausnartzera gonbidatzeko. Zuek bizizareten garaia azkarra da, aldakorra, dizdiratxoa batzuetan, zalantzaz betea besteetan. Zuek teknologia darabiltzue, zuek kontinenteak zeharkatzen dituzue keinu bakar batez. Baina galdetzen dizuet, zertan oinarritzen da zuen arima kolektiboa? Nola mintzatzen da zuen bihotza? Ni Hendaiatik nator, duela mende bat baino gehiago jaio nintzen, eta hala ere, nire kezka berberak bizi dira zuen artean. Zer izango da gure hizkuntzaz? Zer izango da gure herriaz? Gure izateaz? Berak jarraitzen du, baina jarraituko duzuzuk. Paradero makurra etortzen zait burura, ez? Nahiago dute optimismo. Hizkuntza ez da tresna huts bat, ez da mezuak igortzeko gailu neutro bat. Hizkuntza da mundua ikusteko modua, hizkuntza da gure ametsen oihartzuna, hizkuntza da gure herriaren arnasa. Moztuia zuzuna ezunean, bitartani jarraitu ingo. Ondo ari zarete. Eta hizkuntza bat galtzen denean, ez da soilik hitz sorta bat galtzen. Galduta doa jakinduria, galduta doa bertso bat, ipuin bat, begirada bat. Zuek, gazteok, zarete euskararen zaindariak gaur egun. Zuek erabakitzen duzue euskarak biziko duen ala biziraungo duen. Biziko duen bai, edo apenas iraungo duen norma irudi eder baten gixara, museorako gordea, baina kalean isila. Ez dizuet esan nahi mintza zaitezten euskara zertxobait egiteko. Ez, exigitu nahi dizuet mintza zaitezten bizitzeko. Sortu, idatzi, asmatu, kantatu, berritu, euskara ez dadila izan kate bat, ez eta nostalgia ariketa bat. Euskara izan dadila zuek zeuen buruari forma emateko tresna indartsuena. Hizkuntza bat mantentzen da ez ikasten delako, baizik eta erabiltzen delako. Eta erabili daiteke maitasunez, amorruz, ironiaz. Irri eginez, negar eginez, baina beti ere bihotzetik. Nik nirai jauregitik lore jokoak antolatu nituen. Zuek zuen bizitzak izan daitezela lore joko, eta zuek zeuek sariak. Ez utzi beste hizkuntzak euskararen isiltasuna estali dezaten. Ekar ezazue bizi euskarara. Eta horrela, herria ez da izango iragarpen oroitzapen bat, baizik eta etorkizunaren oinarri sendoa. Eskerrik asko eta eutsi zuen hizkuntzari, eutsi zuen bihotzari. Anton Abadia izenean euskal hiztun baten esperoan. Bueno, azkeneko 30 minututan hobetu du pixka bat. Exigentzia eta amorrua gustatu zaizkit. Ez da askotan hitz egiten bioiei buruz. Venga, azkeneko galdera. Zer gezur bat kontatu aldigu, edo ez, nahi ditugu naina. Galdetu dioti azuk, zer idatzi dezuna Anton Abadiaren inguruan. Arkaitzkanok Anton Abadiaren bizitza abiapuntu hartuta liburu bat argitaratu zuen 2022an. Zein izenburu du eta laburpen bat egiteko eskatzen nion. Ta dio, Arkaitzkanok 2022an argitaratu zuela Abadia izeneko novela bat, Anton Abadiaren bizitzan inspiratua. Lan honek 19. mendeko zientzialari, hizkuntzalari, generoa, novela, historio, fikzioa, idatzi aldezuzuk hau. Ez, baina oso ondo dago jakitea norbaitek uste duela baietz. Horre, uste dute adimen artifizialarekin dagoen lehia politena, esgrima politena hori dela. Ez hau da, gezurra esaten diozunean berak hartzen duen jarrera. Jarrera normalean segidista, ez? Hau da, insistitzen baduzu gezurrean, azkenean arrazoia ematen dizu eta azten da argumentuak bilatzen, zuk esan diozun gezur hori sortzeko benetan. Niri hori asko gustatzen zait. Ariketa hori praktikatzea. Lora, azkenean, adimen artifizialen arazoa ez da nire ustez lana kendu diezagukela, kendu diezagula, nahi duen lan guztia. Kontua ez da hori, nire ustez auzia da
zenbateraino gu jada ari garen egiten, adimen artifiziala bera egiteko alferregia den lan hori guztia bere ordez. Hori egiten ari gara. Azkenean, ari gara idazten, berak idaz dezan nahi duguna, edo inkluso berak idatzi halko lukeen, baina guk idaz dezagun esklabu gisa nahiago lukeen beste hori. Ez? Hori da benetako arriskua, eta hori gertatzen ari da, ez da etorkizuneko kontu bat. Hau da, sometimendu kontu bat da. Horren aurrean egin behar dena da antizipatu. Antizipatu gezurren bidez, antizipatu sistema barruko akats bihurtuz gu, eta antizipatu ChatGPTek 2021 urtean idaz lezakeena. Eta hori erabili nolabaiteko antidoto bezala, edo pozoi. Ez? Askotan kontatu dut hau, baina uste dut oso grafikoa dela, eta da Antxon Olariaga marrazkilaria kontatzen zuen gauza bat. Antxon Olariagak urte batzuk baditu, eta kontatzen zuen nola 70. hamarkadan, 80. hamarkadan berak, marrazkilari guztiek, zeuzkaten karpetak, eta karpetatan zeuzkaten argazkiak. Eta argazki horiek zeuden banatuta, gaika. Orduan, karpeta bat zen txakurren karpeta, beste bat zen kirolarien karpeta, beste bat zen gaika. Orduan, zer gertatzen zen marrazkilari honek marraztu behar zuenean txakur bat, jotzen zuela bere artxiboko txakurren karpetara, eta berak moztutako ebakin guztien artean hautatzen zuen bat. Zer egiten du marrazkilari batek 2025 urtean txakur bat marraztu behar duenean, Googlegen txakurrak bilatu, eta lehenbiziko 10 txakurretatik bat hautatu. Zesan nahi du horrek, teorian inoiz baino txakurren irudi gehiago daudelarik munduan, munduko marrazkilari guztiak ari direla 10 txakur berberak marrazten. Eta hortaz ari naiz ni adimen artifizialak gure lana egin beharrean guk berea egiten dugula esaten dudanean. Berak esaten digu, ze txakur margotu aldiro. Txakurra diodan lekuan jarri nahi duzuen oro. Ez? Eta hori da Abadiak esaten zuena guztiz kontrakoa. Ez? Zoaz, ikasi hizkuntza, jendea ezagutu, bidaia luzea izango da, baina askoz ere divertigarriagoa. Eta horrek eskatzen zuen denbora eta alegina. Gaur egun oso boladan ez dauden bi gauza edo zaila dena, nunbait, lortzea. Nik ez daukat beste galdera mordo bat inditugu, ja. ChatGPTek besterik ez baduka esateko. ChatGPTek nahi daguna esango digu, Tenga. Baina... Urtragoska batean dezakegu, edo beste zerbait, ni lokoa ez izan arren. Eskerrik asko.